Ongi etorriak, ona etorri zareten guztioi, eskerrik asko, ona biltzeagatik. Igande honetan ospatuko dugun inklusio bultzada bertso saioaren aurkezpena egitera gatoz, eta hemen izango gaituzue, alde batetik egin laburu, bertsolaria, eta gai jartzaile lanetan ibili dena, eta antolakuntzan dabilena, eta ni neu Andoni Lizeaga, Hernani Errugbi elkarteko kide. Guretzat oso garrantzitsua da hasteko gure jokalari guztiek errugbi taldeko bizitzan parte hartzea, bai partidak ikusten dela, bai lana egin behar denean beste dozein taldeko kideek bezala, gure elkarteko bizitzan ere bai, sozialeko bizitzan ere bai, baita ere kalean antolatzen ditugun beste jarduera batzuetan ere lan egitea. Horretaz gain, gizarte inklusiboagoa aldarrikatzeko helburuaz ere hainbat jarduera egiten ditugu, antolatu izan ditugu hitzaldiak, mainguru edo monologoak. Geure txapelketarekin batera herri-kirolen saioa ere antolatzen dugu, Hernaniko Eskiega pasealekuan, eta gure jolas eta aisiaz gain badauka helburu hori bistaratzea, inklusioarekiko aldarrikapen hori. Ikastetxetan ere hitzaldiak ematen ditugu, eta azken formatoa elkarrizketa mainguru formatua izaten da, horrela baita ere lortzen dugu jokalariek ere mailan parte hartzea, euren bizipenak azalduz. Eta era honetako ekitaldia lehenengoa izango da gurea, tamaina honetako jaialdi bat antolatzen den lehenengo aldia da, eta horren xehetasunak jaialdia zertan izango den, hori hagin laburu bertsolariak azalduko digu. Andonik esan duen bezala, saioaren nondik norakoa azaltzen saiatuko naiz hitzpian. Saioak, jaialdiak, berso jaialdi ohiko baten marko izango du, baino horizontalki zeharkatuko du inklusioaren gaiak. Eta gai hori lantzeko, azken batean eskatu diegu gaia lantzen duten elkartei beraien bizipenak eta konta ditzaten. Eta bizipen horiek oinarri hartuta, Unai Elizazu gai jartzaileak eta biok gai batzuk sortu ditugu. Eta gai horiek izango dira jaialdiko oinarri. Erronka polita izan da, horiekin gaiak sortzea, eta erronka polita izango da bertsolarientzako ere, eta erronka izateaz gain, konfidantza ere badaukagu, beraiengan ez ditugu alperrik 6 puntako bertsolari ekarri, Maialen Lujanbio, Amets Arzailuz, Nere Ibarzabal, Beñat Gaztelumendi, Joanes Ilarregi eta Jesus Mari Irazu. Eta elkartei beraien bizipenak eskatzeaz aparte, parte ere hartuko dute, zenbait lagun izango ditugu holtzan gainean, 6 bertsolari horietaz gain parte hartuko dutenak, eta hartara erakutsiko dugu nola bertsolaritza ere beste isialdi guztiek bezala inklusiboagoa egin daiteken, eta hori ikusi ahal izango dugu datorren igande honetan Tolosako Leidorren. Eta amaitzeko eskerrak eman dizkigu alde batetik Hernaniko udalari bere laguntzagatik, eta bereziki Tolosako udalari Leidor aretoa gure esku jartzeagatik. Jakina, Agin Labururi eta Unai Elizazuri beren lanagatik. Erakunde ere beren egunerokotasuna gure esku jarri eta gizarte inklusiboaren beharra hobeto ulertzen laguntzagatik, alegia Atzegi, Uliazpi, Gautena, Marea Urdina, Pausoka eta Gipuzkoako Kirol Egokituen Federazioa.